Kaixo, osasun etxeetako sendeagile, erizain, administrari, garbitzaile, fisioterapeuta, gizarte langile, eta hoxe, langile guzti, hemen gaude Zudurgorriak eta gure etxeko koronavirusak. Beno, eskerrik asko. Milioi esker. Gu denok zaintzagatik. Zuen maitasuna, jakinduria, ilusioa eta barruan dakoa zuen guztia, gu denoi emateagatik. Maite zaituzte gu, ilargiraino eta buelta. Eta laster pasako da hau. Eta berrio elkartuko gara denok herriko kale eta plazetan. Eta gure musuri gozoenak eta besarkadarik beroenak emango dizkizuegu. Merezi dituzuelako. Bero lagunok, zaindu zaitezte. Eutsi humoreari eta haupa Euskal Herria. Eta zuek osasun arloko langile guztiak. Biba zuek! Aio pelaio, laizterate!